Hasi egin behar gara? Hasi? Baina zerekin hasi behar gara? Ba, agurtu egin beharko da saioa, ez da, edo... Agurtu? Ziur? Bai, agurrarekin hasi behar da. Bai? Bo, antzuolan zer egin zuten ikusiko dugu eta... Ariketekin hasikoa, orduan lehenengo... Pentsau bari, ja, titzau. Eli eta Gema, lehenengo nago. Agurrak, agurrak. Ai, barkatu, bori nukan. Bale, barkatu, atzera buelta, agurrekin hasikoa. Bueno, gai jartzaileak espreski eskatu digu mesedez bere identitatea gordetzeko eta bere irudia ezabatzeko. Horregatik jarri dugu hain zuzen ere beltzez, ez pentsatu topatukoek ez dakitenik ilunetan grabatzen eta ez dakitenik argiaren kontrastea egiten. Eta noski, gai jartzaileak agurrik ez zuen eskatu. Eta Gema eta Maider oso urduri ipintzen hasi ziren. Hiru egun pasatu zituzten lorik egin gabe kriston agur luzea prestatzen. Eta Nerea, nola esan, kreatiboak izan dira, doinu berri bat ekarri dute euskal musikara. Entzun mesedez eta ikusi mesedez koreografia eta kantu berri hau Euskal Herrian sekula entzun gabea. Udan angora, deskargan bera, Mari hau gara artistak, ai, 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 ai. Udan angora, deskargan bera, Mari hau gara artistak. Udan angora, deskargan bera, udan angora, deskargan bera, udan angora, deskargan bera, Mari hau gara artistak. Udan angora, deskargan bera, udan angora, deskargan bera, gu hemen gora, hauek bera, hemen gara artistak. Gabiria, gabiria, nunda hori mama mia, zeba daudan hainbeste bertxolari. Ole! Gabiria, gabiria, jo eze herri haundia, 400 pertsona eta 3000 ardi. Eta hauek dira finalerdietan kantatu duten bikoteak. Nortzuk pasako dira finalera? Txan! Gorka eta Potxo, goizeko ordubietatik aurrera, goxoak ere badira. Gema eta Maider, hori da hori artea. Amaia eta Mikel, kontuz, izeberga estriborretik. Eli eta Einaut, iztia kontrolpean izatea komeni da. Maji eta Manes, marakak albora utzi eta bertxotara datoz. Josune eta Ander, itxasoko kresalak kalte egiten du. Aitor eta Aitor, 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 mutile txera. Gurru eta Maiale, tonu bat igotzera datoz. Ea, Nerea, errepikatu nirekin, tono berean. Fa... Fa... Ez. Fa sostenido ari zara egiten, eta fa normal egin behar da. Ea, berriro. Fa... Fa... Ez. Ea, orain testuarekin. Markiña Markiña xeme. Nerea, horrela ezin gara plazatik gaztetxeran jendearen aurrean atera kantatzera. Tono berean kantatu behar dugu. Hauteskundeetan ze pasa zen ze morbo esan politologo. Esan politologo. Pentsatzen jardu naiz ni denbora. Nerea, baina bertsolariak batzutan kantatzen hasten direnean larrialdiak pasatzen dituzte, ezta? Bai, bertsolaria batzutan estutu egiten da holtzan, baina normalean badakite hortik ateratzen. Hemen, aste honetako larrialdien top 3a. Aste honetan entzun ditudan bertsoetan egon dira hitz batzuk ez nekien ondo euskera zen, gaztelera, ingelesa,
ez nien zentzurik aurkitu. Normala da hori bertsolaritzan? Bai, bertsolariak dauka askatasuna, ba, esan nahi duen hori etzaionean kabitzen edo luzeegia denean, ba, hitzak asmatzeko. Adibidez, esan nahi baduzu putz egin, ba, esan dezakezu putza egin, edo siloa bat gehiago behar baduzu, ba, putza egin. Ta lasai asko. Barkatu baina oraingo hontan elinastu altzera, hemen txoferrazu zaitugu eta benga putza egitera. Aber Gema, gurekin batera. Klaustrofobia. Aber, esan berriz. Klaustrofobiarekin haze panorama, zuzea klaustrofobia ematen didan alara. Pocho, lasai, hartu arnasa, ezito. Zapata hauek jantzi beharko, berririk ez daukateta. Zapata hauek jantzi beharko, berririk ez daukateta. Ziokin, ja, lau aste plazatik gaztetxera, astero gaztetxerik gaztetxe bueltakata, oraindik ez daukat argi zein den honen helburua. Nola ez daukazula argi? Hori hasieratik dakigu. Gazte jendearen antolakuntzarekin, ba, gazteak bertso saletzea eta bertsolari gaztei aukerak ematea plazetan kantatzeko. Ni ere, hain lan ona egiten dute, ze lan ona benetan, emozionatu egiten ez, gazte jendeak. Emozionatu egiten ez. Hain lan ona egin dute, ni ere bertso saletu naizela. Ben, nork esango zidan niri bat bateko bertsolaritza irakurtzen egongo nintzenik. Nork esango zidan. Zu zein dan plazatik gaztetxeran helburutakoan? Ibi ez. Ni ere ez eta horri ikustea. Bertsolariak plazatik gaztetxera, eramatea. Ondo pasetzea da ondo afantzia. Ba, egizan da, ez dagoat ibi ez. Eta bertsua gerturatzea, ez? Ez da. Finala nu jokatuko da nire eketa, noiz? Ze final, oina? Finala usteot ekainak amairuan dala eta markinan usteot. Baina ez dute esan helbururik garrantzitsuena. Bertsolari frustrauei aukera bat ematia. Bertsolari frustratuak? Nik ez nuen batera ikusi. Bueno, bat edo beste bazebilen hortik. Guantanamera! Guajigar guantanamera! Guantanamera! Guajira Eta iritsi zaigu aste honetako lehiaketaren momentua. Mesedez entzun arreta handiz Ander Zulaikaren bertso hau eta galdera honi erantzun beharko diozue. Norekin joan zen Ander? Lehiaketan parte hartzeko, deitu 944-442-8900-10-12 zenbakira edo WhatsApp bat bidali 666-222-444-666 zenbakira edo e-posta zere idaz dezakezue norekin abildua anderzulaika.eusera edo nahi izan ez gero Twitter bidez txiokatu anderrekin hashtaga erabiliz. Gogoratu galdera. Norekin joan zen Ander? Urpeekin Hortzekin Elkarrekin Seme alabekin Postizorekin Goxoenekin Nik inunak asartzea inoiz ezazu. Ara Nerea, badirudi dei bat daukagula. Bai, kaixo, nork deitzen du? Arratsaldeon, Kontxi naiz. Arratsaldeon, Kontxi, nondi deitzen diguzu? Kontxi, Abaltzizketa dio.
Abaltzizketa tio, zer giro abaltzizketan? Bai, arra, arra, goizen pixka bat lainotuta esan ugea, baina ondo, baina altxatzen nahi dut, eta lanbroare gaitu bat, eta baina hoxe, ba, giro politxe engole ematea, gu da berren gaude, eta ez to seinale handik eman baina arte, baina bastante, bastante altxatzen nahi dut, eta ondo. Bai, kontxi, lehiaketan gaude, zein da erantzun zuzena? Nik lehenengo, zera, nahi nuke, saludatu nire biloba, atzo zortxe urte bete zikun manisek, eta zera, ja, 30 de maiokoa da, eta hoxe, saludatu nahi nuke, dan ere errain ere bai nahi nuke. Kontxi, baina norekin joan zen Ander? Ze Ander, ez altzama Asier. Ez Ander zer, Ander Zulaika. Ander da, ez altzama norekin juntzan, ez altzama bakarkako nahi. Ez da erantzun zuzena, Kontxi, mila esker deitzearen, Nik zea nahi nuke baita, saludatu azkenengo aldiz, azkenengo nire gizona oindala. Bueno. Gogoratu zein den saria, Mahala baserriko produktuak. Itxurari gehiegi begiratzen zaio. Ta ni nola ez nintzan, guapo egi jaio. Hainbeste izpiluta euntrasto arraio. Bi begiak itxita bizitzean aio. Nerea? Zer? Bertxolarita elkarrekin sortzen gauza bada, baina batzuk elkarren aurkere badaude, Bai, holtza gainean hola konpontzen badira, ez dut pentsatu nahi holtzatik kanpo. Ezkerrea! Hogeta marsaio eta bost potorekin! Debatik, borroka irabazi asmoz, Mane Xastigarraga! Eskuinean, hogeita mar agur antologiko, eta ezker gantxoa prest poltsikoan gordeta, kresta egin berri azpeititik Jon Gurrutxaga! Zaguru bertxotan degu, bere kotxen antzekoa. Zaguru bertxotan degu, bere kotxen antzekoa. Zarata asko du baina gero oso modelo. Tamanez aldre besori, Guantanameran tipoa. Tamanez aldre besori, Guantanameran tipoa. Berzolaria txarra eta publiko harriko. Jo, Nerea, ba, pena handiarekin, baina Plazatik Gaztetxera ere bere bukarara iristen ari da. Gogoratu, saio bakarra falta dela, final handia, ona etorriko da, gure gana, finala, Akerbeltz Gaztetxera, ekainaren amairuan, zelkatu diren bertxolariak Eli Pagola eta Ainot Martikorena, Aitor Salegi eta Aitor Irastorza, Amaia Iturriotz eta Mikel Iturriotz eta Aratzi Gartzabal eta Gorka Maiz. Eta gainera egun osoko egitaraua dago prestatuta. Lehenik 12etan keda da eta bertxotreki poteoa, nola ez? Gero bazkari ederra, jolasak, 7etan final handia eta iluntzean erromeria. Beraz, etorri eta animatu. Eta orain Einauten bertso batekin lagako zaituztegu. Einautek Herriarresian min egin asmoz porrazoka sartu zen pertsonei baten paperetik kantatu zuen bertso. Gu urbildu ordurako oiek zeukaten beldurra. Porra eskuan hartuta, nola baserrin atxurra. Beida gazte gixaxoi, egin behar det papurra. Hemengo egon aldi hau
dut bere amak eman behar zion egurra ospitalen bukatuko duela da gauziurra. Benga gehiago motibatu berriro deitu txakurra. Benga gehiago motibatu berriro deitu txakurra.